Ia 2000 pertsonek eman zuten izena 14 orduko martxa egiteko. Maiatzaren 29a ondo gogoan izan dute hainbat mendizalek azken asteetan. Euren buruari jarritako erronka burutzeko eguna izan bai da. Jatorri eta adin ezberdinetako jendea biltzen du mendi martxa honek. Guk horietako bi ezagutu nahi izan ditugu. Lehenengo aldiz egin duen Ane Iturria, eta 14 orduko martxan esperientzia zabala duen Manuel Etxeberria. Lehenengoaren ilusioarekin eta bigarrenaren esperientziarekin 14 orduko martxako partaideek sentitzen duten zirrara ezagutu nahi izan dugu. Bazkari baten, familiko bazkari baten, nire osabai, nire osak esan zuen atako zala 14 ordutan, eta orduan, animatu nintzen, no? Eta, hasieran ere urasok, esate ziaten kilometro gehiagizia igual ezingo nula hain, gehiagizala, eta, azken lortu nun. Menditale baten ez nago, txikitatik biltzen naiz, familikokin, ama eta jakin, azpakin, eta, gustatu zaigu dena. Ondo pasatzet, divertitu denaiz. Guain dela bilabetetik edola. Ite genuen, ite bi korrika saio, astean, eta gero asteburua igandea larun bata, ite deu gehien baten, gehienetan ite deu. Uzturrea, gero jutega belabieta, belabietatik jutega gero helduaienea, helduaienetik arrospea, eta arrospetik zazpietatik ja Tolosa. Berazteiko eta Bedaioko mendi martxetan parte hartu nuen. Barritak, gero igual arroz pixkat edola, igual tortilla patata bat edo, eta txokolatea tola. Nire amak apuntatu zigun mendikon, baina gero segun nola gaudazten, igual ingo dugu mendikoa o karreterako ez dakigu. Ezketan edola geldituko ja, aherrepak eta aldatzeko oinetakoko janaria edola. Animatu beti, gustatu itxaseak eta bendin ibiltzea eta martxoi. Atzuko esatei gorra bala. Gorra dek, baina norbeak gorri merzaiok, norbeak gorri merzaiok. Beti bakik, gara baten arte jau izan zen, da etxetik gora hon behar, borda, da ardekin da ebili eta gazte-datik, bendin ibiltzeko. Egunero ez, baina hasten bi aldiz, hiru aldiz bai. Horti gorritia o zera, gorritia ontzago, ialeko berreino, da alarren askotan. Oain atzeneko bi hilete honetan, 8 ordu, 10, 11, dola. Negixe, entrenatu ditu. Behin 11 bat urte duzkeo, ondo korretxoko, 14 ordu. Hanketatik eta ondo balin bada, ondo. Soldauzka deitorita bela zen joan da. Urduan gainea inbeharroen irukoa formatu, grupua. Eta bi aldezio egin, iruko geni. Eta gehoetzuela nahi eta bakarrik. Bate apuntatu ere, hartu jana eta haude eta neonek eta bakarrik. Gero zituen bakarrik balea zula, da urduan apuntatu eta bakarrik. Geozteken bakarrik. Aldatu, oinetako abiltzat asko. Garai batean gaztetan abarkak inatatzen zuen. Etxen basarrein abarkak inibili eta haikin. Beradek, amezketako minatako zehoi, harri hoi, abarka beradek eta oain zapatik lehona batzek. Oain zapatik egin, eretzen hau. Botare, asko esatei bota, baina bota pixu ere, da gorraek. Horre zapatilek lehen ibili egin, ez berrik gorra, Asko egite, bueltan inberde eta berriko zu ezkite, ez. Lehen ibili, lasatu, Horre txarrena izangoek amezketako minatako. Guzti balin erristalari jartzen dek, harri, arkaitzek eta.
Ata esatei ez iribazte Samueleko ata txarara esatei baino nahi horre betzea bidorik ematen. Inoko ez baino. Jo hemen izuratzen dek amezketatik Tolosa. Hor beroa linba, nola baitan beroa, ez da zoru, kamioa. Beradu eta linba ezkik zagankak horre izuratzen dek. Luze gehatzen dek asotan, luze gehatzen dek. Montxilan, jama, da hoteletik ega dute. Kontrola, hartu, ez da, gorritin, lekun berrein, Samuelen, igaratzen, amezetan. Gaitzen mokailo ditu, hartu mokailoa eta huebu blin jarri, hartu. Han, ulibak jaino nundan, horrexetik gora, da, han. Bestea azpiotzen nola, da gehobruna iriba zen, ala baietzeko. Geho Samuelen, da geho zen, igaratzen, mokailo. Loba mokailo eta beste olezko izterrak hartu beste dozen erdiat, da geho lehatza. Lehatza oso nahi. Organizatu behar dunantzako lan gutxiko. Hamarratze, lan gutxiko. Nik hau gaitxi izte bilatzen. Nahi dunak be guztoko jana mandatzela. Hoi honaik. Da be familiarak eta izatezkit eta bazek. Lekun berria, Samuelea, amezketa eta bazek kotxekin juteko. Oportunidad bazazkea. Bazazkea. No, hau ondo bilatzea nik. Eta 5 kilometro terdi, 1956 metroko desnivel positiboa. 4 urtez behin egiten den Tolosa eta Tolosa arteko mendi martxa da 14 orduko martxa. Aurreko igandean jokatu zen, edo egin zen, hobe esan da, ez bai da lasterketa, ez bai da sailkapenik osatzen. Martxa ditzen zaio eta 14 orduren inguruan egin behar izaten da. Honen inguruan, igandeko martxa nola joan zen jakiteko, Asier Hilario antolakuntza taldeko kidea hemen dugu, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. 14 orduko martxa ipatu dugu eta antolakuntzatik behin eta berriz errepikatzen da martxa bat dela. Hortxe ikusten ditugu irteerako irudiak, goizeko 5:00 Tolosako Berazzubi auzotik abiatzen da martxa hau, eta 75 kilometro egin behar izaten dituzte parte hartzaileek. Nola joan zen aurtengo edizioa? Egia esan oso kontentu gaude, ez? Benetan gauzak joan dira guk nahi izan genduen bezala. Lehenengo gauzazuk esan bezala, jendeak oso ondo ulertu duelako beste behin, eta nik esan nuke aurreko martxetan baino hobeto, hori martxa badala eta ez dela mendiko lasterketa bat, ez? Dozena erdi kasu kenduta, jende guztiak horrela hartu zuen, eguna mendian pasatzeko aukera, lagunekin, familia artean, eta hori da oso garrantzitsua 14 orduetan, mendi martxa badala, eta lagunen artean naturaz eta mendiaz gozatzeko aukera aparta dela. Hortxe irterako irudietan ikusten ditugu, ia 2000 pertsonak izena eman zuten, eta minutuka sailkatzen dira pertsona horiek irtera modu ordenatu batean emateko. Garrantzitsua ez, agian irtera hori ongi emateko sailkapen, mota hori, minutuz minutu taldeka ateratzea. Bai, eta hori ere aurrean komentatu dugunarekin bat dator, ez? Duela 8 urte arte okerezpanago kuadriak ateratzen zen, edo patruiak edo ateratzen zen, 4 laguneko patruiak osatu behar ziren ateratzeko, eta, pixka bat patruia horrek nahi gabe, ia talde edo ekipoa egite zuen eta pixka bat lasterketa hori bultzatu egite zuen nahi gabe, psikologikoki eta martxa filosofia hori bultzatu nahian erabaki genuen ez patruia bekentzea eta banan ateratzea, minuturo 80 lagun eta horrela poliki-poliki 20 minututan, 5 eta 20 bitartean, ia 1700 eta 2 atera ziren, guztiak martxan zeuden.
Ibilbidea Tolosatik abiatu eta hortxe Gaztelutik pasatuz, Ulin Barrena joaten da, Merkutik pasatuz Gorriti herrira iristeko. Ibilbidea aipatu dugu 75 kilometro pasatxo dituela, ibilbide ofizialak edo betiko ibilbideak, gero aipatu dugu alternatiba ere bazegoela, eta lehenengo kilometroiek gehienak Aldapagora. Azteko Tolosan hila edozen lekutatik ateratzen zehala Aldapagora daukagu, ez? Hori da gure herriak daukana. Bai, eta gainera nik uste ondo dagoela, goizean fresko zaudela bendikan, temperatura bajoa dela bendikan, egiten dituzu desnivel nagusiak, eta gero behin Lekunberrira aiatuta, egia da ataraino jo behar dela, baina Lekunberrira ia goizeko 9-10 bitartean ja inguruan zaude, eta aldapa nagusia edo zatia handi bat bintzat eginda daukazu. Aipatu dugu, 1900 pertsona baino gehiago zuen izena eman da, 1700 atera zirenak, nola baloratzen da kopuru hau 1700 pertsonak parte hartu izena? Oso ondo, ia 2000 pertsonak eman da zeukaten izena, eta honek pixka bat dator, azkeneko 8 urteetako beste bi karrerekin, duela 4 urtekoa eta duela 8 urtekoa, duela 12 urtekoak arek egin zuen ia 3000koa, baina azken bi ekitaldietan 2000 inguruan ibiligia, eta orain honetan ere, eta orain honetan dakizuten bezala aldaketan nabarmenak sartuak zeuden, adibidez anuagunetan janaria ez ematearena, eta jendeak oso ondo ulertu du, eta ikusi dugu horrek ez duela inungo eraginik euki izen ematetan, ez? Eta 1900 eta altutik, azkenean 1702 pertsona aterazien, eta oso kontentu, eta zuk lehenu esan dezun bezala, nik uste 14 orduak daukaten momentuik politenetarikoa, orain irudietan ikusi duguna dela, ez? Pixkat egun sentia ateratzen denean, eta hori uli inguruan harrapatzen zaituela, maio guztiak ikusten dira, aralar guztiak ikusten da, irudietan ikusten da bezala orain, eta eguneko lehenengo argi horiek aralarri argia emanez, nun gero egun guztia basabarezun handikan, oso politia da, ez? Eguraldia zen jendearen bildurra, aurreko astean eguraldi iragarpenek iganderako euria ematen zuten gehien bat, azkeneko iragarpenen arabera euri hori ordu batzuetara mugatzen zen, azkenan eguraldi txarretzuen egin, hor zaparra dere mateo beste egon zen, ekaitz baten ondorioz, baina eguraldiak ez zuen jende asko atzera bota eta etzen horren txarra izan. Ez, zuk esan dezun bezala, eta asmatu zuten gainera, ez? Eman zuten euria ekaitza moduan edo eman zuten arratsalderako, eta egia esan gero arratsaldeak ondo aguantatu zuela, baina hor bai ni amezketan nengoen, eta hor bai amezketan esan nukenik arratsaldeko 4 inguru edo bota zuen sekulakoa, eta jende gehiena harrapatu zuen San Miguel eta Mina tartean, harrapatu zuen pelotoi nagusia, nolabait esateko, eta 21 minutu izan ziren euri askorekin, eta 20 minutu egin artean, ia 11 minutu edo kaskabarra, ez? Eta, kontuten uki barra, jende gehienari goran harrapatu ziola, San Miguel eta Mina tartean, horrek esan nahi du ere temperatura jetxira nabarmena izan zala, eta guk hasieran iragarpena ikusita, eta arratsaldeko 4etan horrelakoa bota zula ikusita, amezketan geundenok, kezkatu ginen, ez? Azkenean 20 minutu besterik ez ziren izan, baina horrela jarraitu izan balu, ni ziur nago amezketara jende asko oso izurratuta jatuko zala, ez? Kalambreak dirala, eta hotzikarak, eta horrelakoak, baina azkenean gero eguraldiak buelta eman zion, epeldu zuen berriro, eta egia esan gutxi batzuk bai jatu ziren amezketara oso guztiak eta oztuta, baina gero jende gehienak berriro ere buelta eman zion, bai egia da zapatillak eta dena bustita, baina honek, gero komentatu dugun bezala, ekaitza honek bai baldintzatu duela nire ustez asko, guk proposatzen genuen bigarren ibilbide horrek, nahi pentsatu genuen arrakasta ez eukitzen. Hortxe ikusten dugu Lekunberriko irudietan, hortxe anuagunetan ura nola banatzen ari ziren, bolontresak, ura eraten parte hartzaileak, hori zen hortengo berrikuntza nagusietako bat, anuaguneetan ura bakarrik jarri zuen antolakuntzak, eta hortxe ikusten dugu ura bazagoela, baina ura bakarrik. Ura bakarrik, igaratzeko refugioan uraz gain kafea eta salda ere banatu genuen, baina hori ez zegoen iragarrita, ura bakarrik zen iragarrita zegoena, eta hori eman genuen anoagune guztietan. Honen arrazoi nagusia da, azkenean guk 14 orduetan martxa filosofia hori bultzatu nahian ez, benetan bultzatu nahi duguna da, mendia edozen asturuetan, edozen igandetan lagunekin ateratzen genean, bokadia motxilan sartu eta egun pasagoa zela ez. Honek bultzatu nahi dugu mendizaletasun sustengarri bat ere, azkenean guk hormoitu behar genuen guzti horrek, sekulako, ez dut esango, sustengarritasun aldeko kontrakoa zanik, baina pentsat ez du laguntzen, ez? Eta nahi genuen ere, hasierako filosofia horri helduz, gure aintzineko haiek egin zuten filosofia berdinarekin, motxila hartu eta mendira jo, eta gu bakarrik iritsi gera, nolabait ondorio honetara eta erabakia hartzera, baina gero begiratu dugu Europako beste zenbait herrialdetan, eta nola egiten dituzen horrelako erabakiain drastiko hartu baino leno, eta konturatu gera, akaso gu baino tradizio gehiago daukaten herrialdeetan, mendimartxetan, Alpetan, Austrian, Frantzian, Italian, Suizan, leku askotan horrela izaten da, ura besterik ez dutela ematen, eta
Guk aurtengoan botilek eman ditugu, baina beste leku askotan ikusi dugu horrelako tanke handiak jasten dituztela eta mangerakin jendeak bere kantinplora bete eta besterik ez dutela ematen, ez? Beste alde, honek albideratu du ere inskripzioaren prezioa baia 3 aldiz jaistea, asko merketzea. Eta modu batean edo bestean nik uste asmatu dugula, jendeak ulertu du oso ondo eta ikusi dugun bezala inskripzioetan ez du inongo eraginik eduki eta kontentu gaude horrekin. Hortzik ikusten dugu parte hartzaileak Lekunberrin indarra hartzen, Lekunberritik San Miguelera aldapa igotza bai da hurrengo lana. Bigarren zati horretan dagoen aldapa nagusiena, azkeneko aldapa nagusia eta komidor indarrak hartzea. Ze garrantzi dauka, ez? Pixkat horure eraten ikusten dugu janeranak. Ikusten dugu parte hartzen dutenak grozta beto prestatuta daudela, bai Europa aldetik, bai entrenamendu aldetik, eta egunetan ongi elikatzeari ere garrantzia ematen diotela behar den bezala. Guztiz garrantzitsua, ez? Eta horrelako eguraldi edatearena gehien bat, jatearena ere, baina edatearena gehien bat, ez? Eta horrelako eguraldi euritsu eta pixkate hotzarekin, izaten da kontu bat, beti buruan eukitzeko, ez? Horrelako froga luzeetan, ze gorputzak ez dizu hainbeste eskatzen, beroa egiten duenean bai eskatzen ditu eta sartzen dizu likido, baina euria egiten duenean bustita zeudean eta askoz gorputzak gutxiko eskatzen dizu eta nahi gabe gutxiko edaten dizu eta azkenean muskulak ez da hori eskatzen duena, ez? Muskulak, azkenean ura eskatzen digute eta hidratatu. Nik ikusi detena da, jendea oso ondo prestatuta zijoala, bai motxilatan gauzak zeuzkarako, edo kasu askotan, anoagun ezberdinetan, edo geldiun ezberdinetan, lagunak edo familikoak zeuzkatelako, eta han bai bokagilloak eta denetarik prest zeuzkatela. Lehenengo berrikuntza aipatu dugu uraren anoaguneetan, eta bigarren ibilbideari dagokionean. Ibilbide klasikoak Minetatik Amezketara, jetxi erazten ditu parte hartzaileak eta Amezketatik Tolosara errepidez etortzeko aukera ematen zuen. Aurtengo berrikuntza gisa Minetatik Tolosara mendiz etortzeko aukera eskaintzen zuen antolakuntzak, aukera eman zuen, baina ordu bat aldera itxegin behar izan zen bigarren aukera hori lokatza asko pilatu zela eta. Gure intentzioa zen, hasierako filosofia horri helduz berriro ere, alik eta bide gehiena mendiko bidetik egitea eta karretera saiestea, ez? Guztiok daukagu buruan, 14 orduak egin ditugun guztiok daukagu buruan, Tolosatik Amezketara zein gogor egiten diran 2 ordu horiek, ez? Karreteraz ibiliz, eta aukera hori eman nahi izan dugu, ez? Gainera, ibilbidea benetan da politia, oso politia da Minetatik hartu eta Balerdi guztiari buelta emanez, Zarateko koiadu hartu eta hainitik barrena, basotik, altzoko arrobitik jetxi, altzora eta azkenen Tolosara, ez? Oso politia da bidea, baina, ikusi duguna da, kasu honetan, aurten behintzat, nik usten dut, ekaitz horrek, kaskabar horrek, jende gehiena arralargo kanpatan, minako hasiera hortan, harrapatu izanak, bustitze zaitu, oztu egiten zera, eta ikusi duguna da, naiz eta izen emateko orduan, partaide erdiek edo aukeratuta zeukaten mendiko aukera hori, guk planteatzen genuen jende guztiari esate genion kalkulatzeko ordu eta erdi, 2 ordu gehiago edo izango zirala, gero errealitatea izan da 150 pertsonetara ez dala aiatu, bigarren aukera hori aiatu diranak, ez? Hau da, hartu dutenak, hau da, inskripzioan aukera hori jarrita zeukaten gehienek bide gurutzera aiatu dianean betiko aukera, Amezketako bidea hartu dute eta zuzenean lehenik alik eta lehen aiatzeko gogoarekin, ez? Aipatu behar da martxa hau egiteko, ezinbesteko dela, Aralarko lagunek egiten duten lana, bolondosen lana, zema jende mugitzen du martxa hau antolatzeak, zema jende behar da igande baztelako egun batean hau den ongi ateratzeko? Jende asko, ez? Eta ez bakarrik Aralarko adiskietako jendea, noski Aralarko adiskietan inguruan gabiltzan jende, ez dakit dezenaka esango dizut, ez? Baina bentsatu 20-30 pertsona bai soziedadekoak inguruan oso binkulatuta, eta ez bakarrik egun honetan, hor badago lantalde bat, 10 pertsonetakoa, ia azken urte erdian edo egun asteroko bilerak egiten dituztenak, hau guztia antolatu izateko, ez? Baina horretaz gain, Aralarko adiskideetaz gain, anoagune bakoitzean badago kuadrilla bat, seioak jartzeko edo anoaguneak antolatzeko, soziedadekoak ez diranak edo zuzenean ez diranak edo, azkenean nik esan nuke 100 pertsona inguru, ez? Behar ditugula horrelako historia bat montatzeko. 4 urtez behin egiten den martxa bada, 1928 urtean 14 lagunek egin zuten lehenengo aldiz, eta 1977tik ona 4 urtez behin egiten da, Olinpiar urtearekin bat eginez. Pixka filosofia hori badu, ez? 4 urtez behin dela, ez dela urteroko gauza bat, eta jendeak hori bereziki azpimarratzen du, eta erronka gisa hartzen du 14 urten martxa hau.
Nik dudarik ez daukat, hau urtero egingo bagenu, ez nukela horrelako indarrik eukiko, ez? 14 orduaren filosofiaren atzean ere badago, bakoitzak, eta martxaren filosofiarekin bat dator, bakoitzak bere burua frogatzeko aukera hori, ez? Eta hori askoz aukera politiagoa da, 4 urtean behin eginda, urtero eginda, baino ez? Urtetik urtera, ez dugu nabaritzen sartzen goatzela, baino 4 urtean behin, ja nabaritzen dugu, urteak aurrera bazela, ez? Eta nik uste zentzu horretan, jendeak asko horrela ulertzen duela, ez? Ia bere norberaren burua neurtzeko oso aukera hon bezala, ze esan behar da, 14 orduetan normalean guri uste ez egun bezala, oso giro politia ikusten dela, eta arpegi alaiak eta beste, baina 14 ordu dira, ez? Denbora asko da, mendian ibili behar da, eta fizikoki oso froga exigentea. Aipatu dugu 1700 lagun aterazirela beraztu bitik irteeran, minartutako batzuk izan ziren, zusteko batzuk izan zituztenak, baina azpimarratzeko da aparteko beste munduko eragozpenik ez zuela inok izan. Ez, guk dakigula dakigula atzo gurutze gorrerekin hitz egin da, urtero bezala, egon dira gauza txiki batzuek, egia da minetako jetxiera pixka bat labain zegoela, euriaren ondorioz, baina orokorrean azpimarratu behar dugu gauzak oso ondo joan dirala, atera ziren 1700-etik oraindik ez dakigu zehazki zenbat egatu diran, ezin izan ditugulako oraindik zenbatu, baino esan daiteke 1500 pasata, 1600 inguru, 110 batek edo egingo zuen baja, ez, eta ez dago inungo pertsunik benetazko mina hartu duenik edo zerbait grabea izan denik, hortaz zentzu horretan ere gauzak oso ondo atera dira. Aipatzeko baita ere, ibilbidean zegoen jendea ikustera joan da. Egia da, familia arteko lagunak, janaria behartzutenak, janaria edaria ematera ere joan zirela, baina martxa honen inguruan jende asko mugitzen da, eta egun berezi ezaten da, bai Tolosan eta baita martxa pasatzen den beste 17 herrietan ere. Dudari gabe, zuk esan duzun bezala, 17 herri dira, eta nik uste filosofia aldaketa honek ere, anoaguneetan bakarrik ura ematearen erabaki horrek, bide batez, ez dakit, lekun berri bezalako herri baten, edo amezketa bezalako herri baten, edo, akaso lehenago, gorritin edo, haizu, bide batez jendeak bertako tabernatan, edo bai jendeak, edo bai bere familikoak edo, konsumitzen bali badute, bertako dendetan edo konsumitzen badute, gaizki ere, ez, azkenean guk egun horretan herria goiti bera aldatzen dugu, eta, guztion onurako baldin bada, asko zobetu. 2020 urteko maiatza urrun ikusten dugu, baina 14 orduek beste edizio bat izango dute. Antolakuntza aldetik zer hobetua ikusten da, zer aldatu behar ikusten dutze? Nabarmen ikusten duguna da, ikusita urtengo esperientzia bigarren ibilbidearekin, mendiko ibilbide horrekin, 150 pertsonak bakarrik aukeratu zuten benetan eta fisikoki egitea, paperean gainean askoz gehiago, baina momentu haiatu zanean gehienak bera jo zuten, eta hori egin duten pertsonekin hitz egin da, esaten digutena da oso gogorra dela. Bigarren aukera hori oso gogorra egiten dela, eta pentsatu behar dugu, aukera hori hartu zuten 150 pertsona horiek, nolabait esateko pelotoiaren aurrekaldean zeudela, kaskabarrak harrapatuta ere bide gurutzea aiatu den momentuan aukera gogorra aukeratu dutela, eta hortaz pentsatu behar dugu fisikoki oso ondo prestatuta dagoen jendea dela, ez? Eta hauek esaten badigute asko gogortzen duela, oso gogorra dela, pentsatu beharko dugu nola planteatu, ez dugu esaten orain ezin dugu erabaki mantenduko dugu edo kenduko dugu, baina bai planteatu beharko dugula nola saldu eta nola proposatu aukera. Hortzik ikusten ditugu parte hartzaileak Amezketako plazan, azkeneko indarrak hartzen Tolosara iritsi aurretik, eta guk ere hementxe egin dugu 14 orduetako errepaso hau, azkarxeago, minutuetan izan bada ere, Asier Hilario eskerrik asko, ona etortzagatik, eta ondo izan. Eta zuei horrelako irudiak eukitzea.
Hasen naizelarik zuganako amodioaz. Gehien bat kontrola puntu guztietan egon da, adibidez, Ulin egon gara handabizi, geho San Miguelen bai egon gara, Lekunberrin ere bai, gehien bat asistentzi eta puntu organizazioz dukan kontrola guztietan. Gu Bolondrez uste etorri gala, 35 inguru hortan. Trasatu denun pare bat, ez? Bai. Gero asistentzia normalak. Kalambreak pixkat hipotensio bat ere bai, baina jendea oso ongi prestatzen du froga. Ez, normalen jendia nahiko prepatuta ateratzen da, eta medikoak esan duena. Gehien bati kalambre, problema muskularrak, eta izan ditu traslado pare bat behar esan duenez, eta tensillo jetxiera bat hasiera baten, eta gero guain beste zauri bat buru bat, baina listo, besteik ez. Nintzat da 7. edizioa, eta nabaitzen da, jendea ateratzen da hobeto prestatuta. Leheno oen dela urte asko jendia etzan nahi beste prepatzen, eta hoen jendia gehiago prestatzen da, hanken aldetik bai askoz gehiago zaintzen dira hankak, oinetakoak bai desberdina die, eta orduan dena hobetu iten du. Egongo naiz bihotzeko tokioetan, zain zure zain. Gustora, orain bukatuta gustora, joan da nahiko ondo, eguraldia apur bat kaskarra, lokatxasko, eta gogortsua joan da, baina giroa eta primerazkoa, oso ondo. Orain oso nekatuta gogorra izan da, baina posik, hemendik 4 urtera saiatu gara berriro bueltatzen. Ondo, posik. Niretzat lehenengo aldia. Eta entrenamiento gutxiarekin, uste dut daukala meritua. Gogorrena San Miguel igoera, eta politena gero Aralar, mendilerro hori izan da zoragarria, oso polita. Bertatu dena hasi dela euria egiten eta txingorra eta abar eta apur bat hori busti da dana, busti garagoa danok, eta baina oso polita. Ondo junda, temperatura polita, eguraldi oso ona, baina gero igaratzatik bera sekulako zaparra dukidu, bestela ona, oso ona. Okerrena izan da, jaminatako jetxiera dena lokastuta zeolako, irristatu iten zuelako, eta orduan kontua handiz ibili behar zelako, baina bestela ibilbidea betiko ondo. Bai, gozatzera, bai, eta gustatea zait, gondatea zait, ondo. Egualdik nahiko aportatu eta nahiko ondo. Gor xamarra bideare berri hartu dugu eta nahiko gorra izan da, nahiko gorra. Ez bukatzen. Tramo berria egin bai. Gora bera desente eta harritxua da, eta eguraldi txarra esartu dugu goran da. Pasa deu. Bai, lau juntatu geha eta gero berrin bat juntatu zaigu eta hobeto pasatzen da. Bakarrika baina hobeto. Bota digu baina nahiko ondo zergatik, zehon esan da hain txarra omentzala, jau pentsa dut agendun da ordu erdiko rato bat izan da eurina, baina nahiko ondo. Lagun artea, ondala lau urtere atea ginala, eta beti ateatzeko asmoan nola dugitzen da, hola, sin más, lagun artea. Oso ondo, mina askokin, anpoiak atezazkita mezketatik bide, baina, aiatu geha eta gaintzat oso pozik, así que gustoa. Bukatzea lehenengo aldiz parte hartu dut, orduan oso pozik. Ibilbidea oso politxa, okerrena izan da kazkabarra ziunen eta ezin genula kristonotza, ebia eta minatatik bera irristatzen, hori pixkat gogorra izan da, baina bestela izan da zoragarria. Bai, errepikatzeko. Ez dut oraindikan. Ondo, egualdi lokatza asko,
edo ebi jasa eukik dugu, baina, bueno, nahiko ondo, sensazio onakin, bukatu dugu, irukotea. Hiru atagea talden, entrenamentuak alain ditugu, hiruak, eta orduan, bai, taldean atagea, bai, irukote bat atagea. Bai, hainbeste ordu dianez, beste batzukin joatea, aberasgarria da, eta, bueno, buruaide beste gauzetan pentsa araztea bai, ez. Zer buru jaken, bueno, 13 ordu, 14 ordun bitarte hortan itea, baina, bueno, eta disfrutatzea. Bildurra genuen egualdekin, eta, bueno, asmatu du, ez, tarte baten asmatu du, erauntxi bat botaiku minatan beran, da, bueno, bai. Denbora badoa, betarekin urrutzen zoa. Ondo, oso ondo. Egia esan, ondo esatea iritsita geho, bideen kosta egitea, gehien bat karreterako tramo hori. Eta egualdia bildurrakin etorri geha danak, eta lehenengo partea egualdia zoragarria zen, mendian ibiltzeko, eta minatan kaskabarra bota du. Eta busti inda, eta minak gestea gaur izan da, bestetan baino pixkat komplikatuagoa.